Donostiako Urratxe Euskaltegiak 30 urte baino gehiagoko esperientzia du helduak euskalduntzen. Bere bi lokaletan euskara ikasteko baliabide teknologikoak, metodologia aurreratua eta azpiegitura egokiak eskaintzen ditu. Irakasleak, maila arduradunak, didaktikaria, bulegariak, denak lanean helburu berarekin. Euskara ikastea modu atsegin eta eraginkorrean. Urratxe Euskaltegiaren bereizgarria ikasleentzako arreta pertsonalizatua da. Egun osoan zehar, modulu guztietako ikastaroak eskaintzen ditu bere ikasleen beharrei erantzuteko. Urratxe Euskaltegia, gertukoa eta profesionala.